Bale, hasiko gara orduan. Aurreko akta da, ekainaren 25koa, 2010koa. Pasa dugu, udalaren kontuaren komisio berezietik, eta bidali dugu boletinera, egon daiten egiteko, eta, epea pasata ostean, ez da egon alegaziorik, eta horren, baina, egin behar dana da, onartu. Oskatuko duzenean, ez da? Muestren jugada. No ostento jugada. Bai esko. Eskarak eta galdera. Ezagutu berri dugu Espainiar Estatuko Auzitegi Nazionalak 35-02 sumarioko kideen kontrako epaiaren berri. Salbuespenezko epaitegi horrek 3 urteko espetxe zigorrak ezarri dizkie 5 prozesaturi, 1,3 eta 1,6 urte beste batzuri eta 80 herriko taberna konfiskatzeko agindu eman du ere. Erabaki judizial horren aurrean sortuk zera adierazi nahi du. Emandako epaia guztiz errefusatzen dugu eta Auzitegi Nazionalak bultzada politikoko epaietan azaldu duen jarrera zigortzailearekin lotzen du sortu. Makroepaiketa honen bidez, zigortu diren auzipetuak ez dira azken helburua, ez da ezker abertzalea bera ere azken finean epaitu dena bere etorkizunaren jabe izan nahi duen herri oso bat da. Horregatik diogu eraso berri hau ez dela ezker abertzalearen aurkakoa, baizik eta Euskal Herriari berari egiten zaion eraso frontala dela. Estatuak Euskal Herriak garai berria zabaltzeko agertu duen erabakiari beste eraso bat egin dio. Eta estatuak lortu nahi duen bake prozesuaren porroterako ezinbesteko zaio ezker abertzalearen militanteen aurkako eraso judiziala. Argi dago PPk eta Espainiar gobernuak bake prozesua eta normalizazio politikoa oso topatu nahi dutela eta horretarako involuzio jarrera hartu dute. Aiteko konferentziatik eta ekak bere jarduera armatua utzi zuenetik, abantzu 4 urte igaru direnean, PP eta Espainiar gobernua atzeraka doaz, abiadura bizian gainera. Horregatik, ez den zaizkigu militantzia independentista zigortzen duten hau bezalako epaiak, Auzitegi Nazionaleko lerro ofiziala eskatzen duten ebazpenak. Garai berri honetan, Auzitegi Nazionaleko epai politikoen bitartez errelato ofiziala eta alderdi nagusien errelato interesatua indartu nahi dituzte. Bere jarduera armatua bertan bera usteko erabakia baliatu nahi dute etaren porrota irudikatzeko. Baina ezker abertzalearen porrot politikoa saltzeko zailtasun handiak dituzte. Eta egoera horretan bateragune auzian berretsi zigorrarekin eta 55-02 sumarioarekin emandako zigor epaiarekin edo laster batean segurako auziarekin estatuak bururaino eman nahi du ezker abertzalearen
batekin zer ikusia izan du eta horren aurkako mendekoa. Era horretan, botoek eta boto ontziek, azken finean euskal jendartea berak, gezurtatzen duen proiektu politiko baten porrotan nahi dute, hola edo ala irudikatzen. Bidea okertu dute, ez dute lortuko. Horrek ez du esan nahi, ezin gaituztela espetxeratu, hori egin dezakete. Baina era berean aurrez aurre izango dute esker independentista sendo bat, elektoralki indartsu den esker independentista bat, hegemonia politika eta instituzionala azpuntekin ikutzen duen esker independentista. Herri hau 2011ko urriaren aurretiazko egoerara eraman nahi dute, politikoki egoera hura asko zerrentagarriagoa zutelako, horregatik estutzen dute ezker abertzalea, horregatik azken 20 urtetan PPek zein PSOek erabilitako ez-ohiko legeak aplikatzen segitzen dute. Horregatik baita ere presen aurkako espetxe politika kriminala mantentzen dute. Onergaitza egiten zaie euskal jendarteak ezker abertzaleari aitortzea aro politiko berria zabaldu izana. Batez ere euskal jendarteak Auzitegi Nazionala eta Espainiar alderdiak bakea lortzeko oztopo bezala ikusten dituenean. Horregatik egoera usteltzeko eta sufrimendua betikotzeko autua egin dute, aldiz guk bizikidetza eta eskubide guztien errespetuaren bidea aukeratu dugu. Jakin badakigu estatuak momentuz ez duela inolako eskaintza demokratikorik Euskal Herriarentzat, egoera aldatzeko borrokan segitzea da beraz gure ardura. Eta borroka hori ahalik eta eraginkorrago izateko beharrezkoa da denbora eta elkarlana. Bakea eta normalizazioa bururaino eraman nahi duten alderdi eta eragile sozialen arteko akordioak beharrezkoak dira, baita mobilizazioak ere. Gaur bertan herrietan mobilizazioak izango dira, mundian 8etan egonda dituta, eta larun batean, Hego Euskal Herriko 4 hiriburutan, eguerdiko 12 elkarreteratzeak egingo dira. Eta bestetik, galdera bat, egin nahiko nuke bai eskola berriaren inguruan. Pasaren kurtsoko azken eskola kontseilura alkatea joan zen, udal ordezkari gisa, eta alkateak baieztatu zuen dena prest zegoela ekainean ez pasan uztailean hezkuntzari lurra emateko, hezkuntzak mesakoak ziren lurretan eskola berria egin dezan, eta esan dezakegu uztailaren azken egunean gaudela, eta galdera da ea udalak hezkuntzari lurra eman dion, eta gaur egungo egoera zein den. Ez kontxe momentuan orain nio, ez, hemen agertuko zan, konbenio hori hemen onartu beharko zan. Baina bai asmoa hori zen, baina zuek sartutako idatzi ostean, begiratu behar zen gehiago, eta espero dugu irailan espada,